Kaixo ikusle hemen txegatoz, Usan solotik barrena, naizta distira handia duen, itzalean dagoena. Herri honek badauka, naiz albokoak uka, bere iztazun nabarmena. Ametsa egi burutu arte, borrokatzen ari dena. Ametsa egi bihurtu arte, borrokatzen ari dena. Gabon, Usansolo! Gabon! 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 Sozio, egunon! Egunon, bueno, egunon zutzako izango da dizkide. Zetan zabiltza? Etxien ez diten boik eman arropa sekatzen jartzeko eta honeak garritu da dizkide. Arropa sekatzen? Bai, tenderetiak kotxen sartuta esan gutxinez, gaur izan sekatuko eska, gehiotako izako etortzen gehiago. Sozio, baina noren arropa diau, Oi, bueno, hemen familia osoan daude, hemen daude. Hau zer da? Izeban kulerok daude hemen. Ze material ozer da? Osea, idea, bida ikusi, zua dira. Saten. No es de largo saten. Oia, zer dia dira? Hoi dia kantzontzilloke, bai, kantzontzilloke dia neriak, bai, dia nahiko lasa emateko, zati bestela estutu itik eta gio, espermatozoideak hor, dana beti kolapsua dakate, txori herriko pasadizu hortan bezala. Bale, kolapsua. Ojo, jakutzia zuri. Hau da, buzua dizkide. Ni hemen herri txikitik kanpo batzutan praktikak ikin ibiltzen hau, karrozeriaz laskibarren. Karrozeriaz laskibar? Bai, txapa pintura horreglatzen. Ganego, bai, hemen txe, hau dazkat, olea horreta juteko, olea horreta juteko, rufin honian ositakoa, goitakoa. Hau zer da? Hau dek, esparto pixka bat, gorra izate materiala, astrakatan da biltzeko, eta erra izate, bai. Koloria? Koloria de budlan, hau kamuflajia, budlan. Kamuflaje budlan, deka. Budlan? Budlan, bai, jau. Sozio, bueno, hauen sos, bale. Bueno, hau sekatzen da bitartean, zehozein beharko dugu esatik, koste ingo zatio sekatzea honetan nahi, Denbora ezia dota, humidadia, 96%. Bueno, guazen esertzea. Eta, a ber, gozaltzeko sekarrian. Sozio, eta hau? Bai, bueno, haude, bai, hau haman zea, eskontzatako izaten duen zea. Zer da? Amak ematen da, boda daukanian, o celebrazio daukanian, kolor salmon. Vale, listo? Bai. Egon ba. Bueno, a ber, ze jarrikoen gaur gozaltzeko. Txistorra pixatu gilekin, zeo ze da. Ahí ba. Bai. Eta kauen jo, sagarra karri aldek. Sagarra aldo. Golden. Hortzentzat ono omen dago. Hortzentzat, bai, koskain ezkio, hor utziko den pastea, Sozio, gainera egunen 5 fruta pieza, jan berromen dia. 5 fruta pieza esaten duenean zer da, 5 sagar jan behar diala o 5 sagartzati? Hoi nahi nuke galdetuen pixka eta gure inguruko nutrizionista guzti hori. Mesu hori bialita, sozio. Bai, hoi da. Vale. Bueno, adizkide, sagarra freskua dota, informazio fresko ere garreko zen duen, pentsatzen dut, Bai, informazio freskua, bai. Sozio, nun gaude? Usansolo adizkide. Usansolo Bizkaian. Gauza bat adizkide, nik kezka badaukat. Usansolo galdakon barrun dago, separatuta dago, independientea da, zer gertatzen da adizkide. Beitu. Usansolo Galdakaoko auzoa da, baina pausoak ematen ari da herri izateko. Joño. Helburu horrekin sortu zen 1988 urtean UH. Usansolo Herria Plataforma. Historikoki baserri giroko tokia izan da, baina industrializazioaren eraginez, herrigune handia sortu zen eta gaur egun apenas geratzen da baserririk. Pena, baserri galduta, balore tradizionalak galdu jendia dizkida. Adibidez? Errespetua. Bai, edo eskuzabaltasuna. Alaxe da, edo Paskualeriaren soinu ere, bai. Usansolon baserri asko igual ez dago, baina balio handiko jendea seguru aurkituko dugula. Ziur nagoa dizkide. Beraz, guazen Usansolo hobeto ezagutzera. Hori da. Sagar hartu, bai. Sozio eta hauzer. Hau hemen txekatuko, zati goendik, a ber. Hau handi bustila da. Bai, itxinin behar du goendik, bai. Bai, guazen ba, bueno ba. Sagar hartuta, guazen Usansolo hobeto ezagutzera. Gabon, Usansolo!
ongi etorri zuen herrira. Sozio, zetan zabiltza? Ba, egunien esaten dute, 5 pieza fruta jan behar diala, eta 5 agar, nahi etzait argi gelditu, eta hau asperagarria da, 5 agar. Sozio, egunian 5 agar jateko, ba, egizu zen metodo daukudanik? Zein? Zein? Egon bizko. Ojo. Xotx! Me cago en eso. Sozio, gainera... Jode, que cabrón. La zaharraketa. Lehen esatia bazen, nun, la leche. Iru zagar jan dizkit. Xotx? Bueno, ba. Ta? Txos. Dau zergatik adizkide. Zergatik? Bai. Bueno, gaur ospatu behar delako Usansolon kriston saioa aterako dala. Oize, ba, Gabon Usansolo. Gabon Usansolo. Usansolo, Galdakao herriaren auzoa da eta 4.500 biztanle inguru bizi dira. Galdakaoz aparte, Bedia eta Arrigorriaga dauzkaldamenean eta Bilbotik 15 kilometrotara dago. Sartu mapa eta jarri Usansolo ondixe eta Galdakao txikerra. Oi bai, bigarren mapa eta guzti. Bueno. Gure bakari, jo ikierri hona da, Bainat kontatu ziko inbediozu. Usansolotarrak 30 urtetik gora dabiltza independentzia lortu nahian. Hau, konpondu beharra dago. Utzi niri. Lehendakaritza. Deitu. Lehendakaritza, bai, hombre. Inigo, bai, lehendakari jauna, bai, oso ondo, lehendakari jauna. Bai, oso ondo. Nola dijo Usansoloko asuntoa? Aha. Primeran, beraz, arkumeak nire kontu, etxien hasitakoak espezialak, bai, eta Goraintzio Luziari, eskerrik asko lehendakari jauna. Ara, persona bat, guazen ezautzela. Kaso, egunon. Egunon. Zelan? Ni de puta madre zuok ez dakit baina. Zu de puta madre? Ni bai, ni hemen ere de puta madre. Izena nola da, kasu? Ni, Luis. Luis, ni Mikel, urte askotarako. Bai, berdin, bai. Posten naiz, orduan de puta madre esan didezu. De puta madre. Jubilertute eta hori, ba hemen, Ai, badios. Buelta batzuk emon ere, bizi, hostia. Itxura hona da, kasu? Kanpotik, barautik, jarmuiko, eta baina, bueno, ni beti ondo. Bueno, kanpotik esan dideke zaudelat, De puta madre. Eta, Luis, atraindentzia ez bada, zuzen bat urte da azkazu? Nik 15. 15? Bai. 6 eta bedratzi. 6 eta bedratzi, 15, claro. Oia, matematika pura. Zu zer zara, herrikoa? Ni naz dimekoa. Dimekoa? Nik hemen daro daz 42 urte. Adios. Eskondu nintzen una, Andrea hemengoa, bertakoa. Bale, berez esan da, zure emaztea Usansolokoa da. Bai. Bale. Emaztea Mari Carmen. Mari Carmen. Bai. Gu gara lehenauka, ez dakizu hori egiten dire eskondu edo batu edo danala, eta urreko unean edo badoaz viaje novio eskristoa, torreite, apurtu. Da nada, errespetu auki gaur hartan, apunto. Beraz, esan daiteke, Mari Carmen egase bai? Bai, de puta madre, benetan, Dona, kontentu, Luis. Ze positibotasuna. Egi da. Eta gogoratzen dezu denbora haua, ezagutu zenunean Mari Carmen da? Bai, orduen igorreko esaten dana txaskarelloa, anplazan, anegoten ginen. Da, bueno, joan da, zarritain bai, kalabazak imotuzten, osea, ez beti bai etxesan. Kalabazake? Kalabazak, bai. Bailamos da igual, albokoa, segun beragaz norregon zat. No, o sí, bueno. Eta azkenean lortu zenun dantzak egia? Azkenean ja, bai. Bueno, ez da erreza, Apurtxu bete holan. Hola, separatzen baten? Dantzak. Zuzen Mari Carmen ni naiz Luis, ez da, bai? A ver, berak, besoak holan, denengotan. Bai. Da, gero ya zigin normal, da, bueno, ya arenatuta bueno, ya normal. Distantzia, ez da? Lehenengotan, bai. Horrela distantzia mantentzen, karo. Lehenago laitxesan, Bai. Oine ez dakizari, ni dantzik ez dut egiten, hasik. Oine hori da. Bai. Ez da, jantzan ez, eran da bizi. Gure aldean, gu bai. Bai, diferentziarra. Hombre. Luis, pizkan nabil ni Usansolo ezagutzen eta esan diate Galdakao barruan dago dela, baino ez. Esteba, esaten dan bezala, del gallo para arriba. Bai. Del gallo da, hemen dagoen kruzero bat hartzen dut Donostire da hori. Vale. Da, bueno, el gallo ondeko izena, ze orduen eplan egon zanolako oiara. Vale. Honbe dau, baina lau, honi modernoa da, una puta mierda.
Del Gallo Paribas es otra historia. Ahí va, del Gallo Paribas da, Claro. da Usansolo. Hori da. Esatea, bueno, Galdako, el Gallo Tibera, esaten dana da el Gran Bilbao. Gran Bilbao. Retire de corbata. Hemen ja, kasta badakazu ez da, Hemen, Usansolo. ez duzu guztien jantzitera dana Bai, da, guztiz desberdin. Hori da, bai. Eta beraz, zuek independentzia bidean zabiltzate. Ba, claro. Hori da. Deku problema handie Madrilen, ze gara 4.500 da piku habitante, da behar dire, segun Madrilen, Bai. 5.000. 5.000. Gaurtxe, luperdozu 5.000-era. Bazken bat emakizu zela egingo dugu, edo aldo eguneki txakurretako zemen 1.000-ka, txakurreken patronaute jarduen ja 5.000, tio, ja. Hori da. Eske hori beharko dugu. Bai, azkenean, Bai, bai. zuzen bat txakurragoen hemen. Asko, txakurrak daude. Hostia. Hori asko, dio. Ba, gaizu, Usansolo independentzia izateko gutxi falta da, ezta? Ba, klaro, Bai, bai. txakurreken patronat. Beste ikizez. Propaganda hona egin diozu, Usansolori. Seinalea da, gustora zabiltzala. Hemen espan hau, egunaz humore honan, egunaz bestean beti egunaz aktibo, hainbat. Bai. Luis, barkatu, umore hona esan diozu, zer da umore hona? Humore hona da, hemen dagoen talde bat, futbol talde bat. Futbol taldea da kasu Bai, bai, Usansolo, bale. Ni zen nintzen 20 urte inguru diretibo. Diretiko izan zen, bale. Gaur lehenengo egin dutena hartu egunkari eta dio, zer egin humore hona. Gainera de puta madre, iripasi urtze eta bi kanpoan, zu gartara kontu. Ba, Luis, oika zerra esan bezala, de puta madre. Claro, egi da. Eta badazkazu abestik eta umore honakoak? Ba, ella ez da behinten hemen ezer. Ez? Lehen musika eta hori eta hain noa, oin diretibo desberdina zeun. Karo, bueno, esatean hijoa umore honaren partidutan jarri favorez himnoa, pizkat animatzeko beharrezkoa delako, Bai. ezta? Kanta badakizuzuk, Luis? Humore hona, indarra sasoia da zoriona. Humore hona, indarra sasoia da zoriona. Aunque le metan uno, aunque le metan dos, el humore hona nunca pierde el humor. Bueno, ¡Aupa, Luis. humore hona! Aupa umore hona! Bueno, Luis, aupa Luis. Aupa umore hona, aupa Luis. Dakazu umore honagatik. Luis, egin dira guztia, zuk esaten duzun bezala, zure hitzetan, De puta madre. Hori da. Euskarik asko, Luis, ikusi ezue. Bueno, Luisi galdetzera nijoa zer moduz dagon, baino herriari galdeteko zer moduz dago, Luis? Hoize! Bueno, Luisek erakotsi dit pixka bat Usansoloko independentziaren asuntoa. Bi modu dazkoze 5.000-ara aldatzeko. Edo txakurrak enpadronatu, edo alagarra gutxiego egin, da pixka bat geho, lo que convenga, ezta? Hori da. Baina, bueno, hemen serioa gara, erritxik informanden serioa gara, eta pixka Eusko Jaurlaritzarekin hizketan ari gara, eta hemen txada Eusko datuak, Eustatek emandakoak. Hemen txabak daude Eustaten, esango dizkigu, Usansoloko biztanleak 2008 batean, 4.678 justu direla. Osondo, zenbat behar ditugu independentziara heltzeko? 5.000. Beraz, zenbat zensatu esango dugu, ezagatik pertsonak edo txakurrak berdin zaizkigu, zenbat behar ditugu? 322. Oain gaueko galdera da, zenbatek publikontatik txakurra dakazue? Hostias! Ba, Luis, zuk esatezun bezala, de puta madre, Usansolo, independentzia! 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 Iepa! Egunon, Egunon! bai. Zer moduz? Bueno, ondo. Ondo? Claro, hemen Usansolo ondo. Leku hona dau? Bai, Bai? bai. Da Bilbotik datorren jentea begona biziten da, erosi durien etxeak eta oso posita. Hemen jenteagaz berbaiten dala. Bai? Da Bilbon ba hola eta besterik ezemez. Da hemen danak ezeunekara. Danak ezauna, Usansolo. Usansolo. Nola ingo nuke anunzioa de turismo? Usansolo... Beni kuentalo. Usansolo beni kuentalo. Izen ez dizu galdetu, izena, zure izena. Romualdo. Romualdo? Bai. Ez dut sekula entzun. Batzuk ditzen duzti Romu, beste batzuk Romulo, beste batzuk Romaldo be bai. Ronaldo? Romaldo. Romaldo? Futbolisti bezala? Bai, diru barik nau ni, Ah, bale, bai, diru barik, Izena Romualdo. Romualdo. Baina jendea ditzen zu edo Romu, Romaldo,
edo Romulo? Romulo. Zela nahi duzunik deitzia? Romu. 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 Romu, bertan bizi zera, hemen? Bai, bertan bizinez. Bosgarrenean. Ados. Ta, hemen, jardinarra dukazu, lorategia, Bai, nik esaten dut, Plaza la Ikurriña, ze hor Ikurriña dagoen alez? Plaza la Ikurriña. Plaza la Ikurriña. Leku polita, ezta? Bai, txakurrek azetorten direz. Bai. Bankiusetan, txakurrek. Horra, txakaiten. Nola? Horra, txakurrek ekarten ditu ez. Bai. Da, jentea dau, txakurrek paretan da kakiten, koiten duri mobile, inok ezotzok dituko, Itxura hain? Claro, berak izu ikusten dut txakurre, ja, behilen noten dut, txakurre ez du ikusten da. Eta txakurrak amaitzen da baniak kakitean? Orduan? Boltzara, da ez da, han itxiten dugu. Disimulao? Bai, klaro. Disimulao bere ustetan, zezuk ikusten duzu? Bai, klaro, ni, bai. Nindik? Betzetik, handigitik. Paseoan etorri zera? Bai. Zeiten duzu, egunero paseoa? Bai, egunero iten da, bai. Bai? Goizian da arraspian. Eta txapelak egute zera beti? Paseora? Beti, bai. Beti? Da txapela handia gainera, ez? Klaro, txikitzu eron azkinio, Txikia baino hobe? txikia baino bea, bai. Bai. Hobeto. Ostra, probatu nezake? Ikusteko neri... Neri... Bai, nik hori sartute eroten dut horreik nio. Hori sartute. Zer ezen izte zuze, ja, burun ikirriten dut. Igerritzen duzu? Hotza, bai. Bai? Hotza esaten dute gainera burutik hartzen dela? Claro, buru eta bute eroan behar da, bai. Buru eta bute. Baspa. Bale. Neuk. Etxera zindu azun? Bai. Zurekin jo naiteke pixka tepelera? Bai. Bai? Gozen. Bai? Bueno, Ramu, hemen ja, nik bintzat... Bai, ni noak entzean, hemen Zuk ez? Ez ni ez. Etxien bez? Etzen bez. Osea, que burua beti bero, zuk. Beo. Bueno, jarri, bai. Eskerrik asko. Bueno, lehenengo ura. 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 Ojo. Hau, vinagre de sidra natural. Honegaz, oneri, Ojo, txupito. bai. Holango bat, Vinagria. bai, Hau ez un sekula ikusi, da ona. Ura eta vinagria. Bai. Egon, Ez, irutzi ez. Irutzi barik. Edo. Romu, Hori da guzti. ze izan da hori? Gargarak. Gargarak. Ez da edan bihar. Ez. Romu, eskerrak esan diazun, bestela nik osorik eango noa nau. Bueno, Moskorra zen duen hartuko, Ja. Moskortuz nitzen ningo. Ez. Gargara zertarako itituzu honekin? Abestukeran, Bai? hori bosa finuk iteko. Abestukeran bosa fina. Bai. Baina, nun abesten dozu ba? Etxien o? Ez, orfeoian, usan solko orfeoian. Usan soloko orfeoian kantatzen duzu? Bai. Aiba. Tenoranaz. Herribera. Eta horretarako itituzu gargarak? Horretarako iten az gargar bat. Ahotza fina okitzeko? Bai. Kau esor? Romu, nizea hotxen nintzateke, bajo, tenor... Tenor igual. Tenor, Bai. zu bezala. Bai. Bi tenor. Los dos tenores. Ba, klaro. Elkarrekin kantatuko du zerbait? Bai, baina lehenko gargarakin behar duzuz, Nik bai? Bai. Azu erantarako tazu. Edan indo... Esan dut ez targetako, Ezen nahi? Zugin... Romu nahi gabe izen da. Bueno, egin duzute. Eta bizen. Hori duzu bezan. Claro, hori bai. Txarra da. Baina, bueno, gargarakin ditut. bai. Naiz da iruntzi duan, gargarakin ditut. Beraz, Da oin, abestu. da oina bestu. Venga. Vale. Zein kantatuko? Hau. Hauxe, adibidez? Venga. Bagare. Bai. Azkenengo gargaratxu ingo, bisok? Venga, a ver.
Listo, Romu. Oain bai, ezta? Bai, Usansolotik, los dos tenores. los dos tenores, Bai. Bi tenoreak. Bai ba. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Siberun bagire, ta Bizkaian bagara, baita ere, Lapurdita Nafarran. Romu, Vale, ba. tak, Euskal Herri guztiantzat, Usansolotik, Los dos tenores. los dos tenores. Zuaitz eta, Romualdo, Romu da Romulo. eta badakizue, tenorron bat izan nahi baduzue, Bai. ahotsa fin eukitzeko, Hori. gargarak, ura eta, Da vinagrea. eta vinagrea, Vinagrea. eta punto. Da punto, bai. Luisek esan bezala, garrantzitsua dira txakurrak Usansolo egunen baten herri izateko. Baina mesedez, txakurren kakak batu ditzagun. Bestela Romuk plaza horri, plaza dela ikurriña beharrean, plaza dela kagadina dituko dio azkenean. Mesedez. Bueno, gero Romu eta biok etxera igo ginen, eta han kantatu ingendun. Usansolotik los dos tenores. Usansolo ven y cuéntalo ez. Usansolo ven y cántalo. Izan berlitzateke. Teknika bat erakutsi zian Romuk ondo kantatzeko. Ura eta vinagre hartu, gargarak egin. Edanez, gargarak egin. Romu, kaso indizut, astian ziarribili naiz eta benetan funtzionatzen dau. Eta gaur zuen baimenakin erakustaldi bat egin nahi nuke. Importantia, Vale. Zutz. Jos, berri ora. Adiskide, sozio, Zer? gauza bat. Zer? Nik parte hartu nahi dut eta hautsa nahi dut aklaratu pixkat. Zer, kantatzeko? Hombre, karo, ez da izango zea pelotan jokatzeko. Sozio, zuk afinatzeko, barkatu baina. Zuk afinatzeko. Me cago en la sozio. Hau bikozu. Hala. Gargara, gargara. Hostia, gargara, atragatu indit. Gargara, sozio. Vale. Oin bai. Joder, Romualdo. Luis, Romu, Luis. Zuei eskenita. Umore ona, grifoko ura eta ospina. Umore ona, ondo kantatzeko metodo fina. Aunque no metan uno, Aunque nos metan dos, el umore ona tiene de buen humor. Aunque nos metan uno. Eta hementxe ospitalean emango dugu independentziaren lehenengo urratsa. Ojo, Cristo. Tratamiento integral y integral corporal, cosmética biológica de alta calidad, solar y vertical, tratamientos, quiromasaje de jana, linfático, haze gauza pila egiten dituen hemen txaratzen. Eta rematatzeko, abre las puertas a tu cuerpo, Macarena, Macarena, au! Se llama de apellido Vitorino, en la jura de bandera del muchacho. Ara, persona bat, ozen ez hautzela, ja zer esaten duen. Kaixo, egunon, Hombre, zelan? ondo. Bueno, primeran ikusten zaitut. Bai, primeran ez bai, Kojok aprobete. Bai, ze gertatu zaizu? Istripotu ginen duen beharlekoen daune, Ai, ba. hor dago aprobete, gortoten dago geuzea. Hobeto Baina, bueno, hobeto, haren hobeto bai. Bueno, ni Mikel zu, Ni Josu, Josu urtaskotarako. Erto, Usansolokoa? Usansolokoa, bai, Joder. herri kategoriko hau. Kategorikoa, ez da? Bene munduko alkaterik gabeko herririk onena dago. Adios, nola da hori, Josu? Bai, hori holanda. Alkaterik gabeko herririk onena. Onena. Josu, eta non dizatoz orain? Oin Bilbotik, rehabilitazio noiotena, zera, bai. bai. Hankako zeraitik, Ai ba, beharrian. bai, eta trenean da etortenaz.
Ahí ba. Trenean da metroan da, bueno, enaz ondo konpontan bai, ibilin behar. Ahí ba. Bitu zelan joaten nazen. Ojo, Kristo. Telefonoa, izitu barik, karpeta irakurri telefonoana. Ahí ba, dakazu hementxe horario guztik eta treneko ordutegiak eta... Ordutegia, metro, trena, non bajatu eta horretanak. Ikusi. Izitu barik, hori martxan parten da. Ba, oso ontortzen da, nire galdu nahiz pare bat aldiz. Andreak, ime uste. Andrea jarri dizu. Galduteko bildurre, Andreak, neu galduteko bildurre. Txabultatzeko. Asko falta zaizu? Ondino, batzu bai. Bai, usan soloko, gogorra gara. Bai, ez da? Ostia, a tope. Haze bizia, salgaudia, bakazon. Josu, eta goin ze martxa? Oin etxera, jo mete penak entxera. Penak entxera? Bai. Eta, ikuste badako edo? Bai, guazen etxera. Bai, guazen, tranquilo. Guazen, Josu. Venga, ba, ederto. Hoi da, primeran. Bueno, ba, guazen ba, Josuren etxe, mentxe, a ber, pena kentzera, esan. Pena kentzera, bai, hemen deko. A ver, ojo, Cristo. Las tentaciones deko torrek zerak. Baule las tentaciones, esan diozu. Adiós, ze omotedor barruan. Hemen geuzuna. Gainean behintzat, txapela. Hau txapela. Zubetik txapelakin, Josu? Bai, neguen daude eskenetan beti. Haude domekatakoa. Domekatakoa dau. Domekatakoa. Baina, ojo, Kristo, hemen kasko bat, kasko trubia dau. Hori bai gerrakoa. Bai, gerrako, 36ko gerrakoa. Bai. Hori, topa bien gendu nane baserri, lesaman. Antzean zinturoia edo hori da, ezta? Bale. Bueno, hau autentikoa da, ezta? Hori pini, guzu, buruen? Bai, jarriko da. Bueno, emetxe. Hemen juste, bada kaskotea berrek jago ningutxu. Bueno, baspariola, ba bestu hau agertzen nahiz, ezta? El baule de las tentaciones. Hori, abe, zabalduko. Hemen da. Cristo, adiós. Hostias, hemen dau. Eta honegazen gu, kitapena sonez, hau botako txuzen, biu trasbasea, biun arte ningu. Konfinementua lasai pasatzen. Joder, konfinamentua na tope. Eusuoka ez dana, hemen bingo eta dana eten gendune. Bai, Hemen bai. Bueno, gozen pena kentzea, ikusten txabilita. Oida, hemen Josu que hace sekretu dakan pena kentzeko. Adiós, ojo al Cristo, hemen zer dako, Josu? Hemen, intxurrek aziten da, kitapena. Intxurrek aziten da. Eta la bintxur, berdetan, intxurro ona da ganera, burureko ona. Eta jodoa deko, eta horrek, barrute egiten dugu saniatu. Ona. Ardauzurie. Bai, 4 litro bitxi gora bera. 4 litro? 4 litro. Pa aclarar la vista. Bai. Eta gero, azukrea. Bai. Eta orujo. Hau orujo, kasero, gallegu edau. Adiós. Honek abartu eskonagin ebezuritute itxitentuz. Ondo, kitapenas, ederki kenduko ditu penak. Honek bai, ganera testaute dekot. Bai. Armarioa joan, kuarture. Bai. Armario gorropa guztiek endu, da abarka bat eskei. Egiten do. Gero pareu, basue da botilea. Lantxamin txurkada bat. Bai. Eta abarka bi agertuten dizenean, penan akordori besteko zuen. Bai, da la matematika pura, Joder, egiten hau ni probia. Bai, joder. Impresionantia. Venga, hau kolen Josu en probia, bai. Zein da trasbasea, hemen dikonea pasatzea. Vale. Hemen gaude, pena kentzeko, edaria egiten. Intxurren, jauzen dizena gero aparte benguz. Bai. Joder. Bila esan, nola erurtzen dien hementxe, ematen du, loteriako bomboa. Hementxe bolak ateratzen. A ber, badator, bolia. Eta baren, azukua. Erre. Meka, motxonzo, horre. Asantzu, eta aginek zuritu, abartu eskon utzean. Bai. Oin, ja azukrea. Honek gradu emote txos. Jongo da. Eta, kontu, hainbeste alkohol eta gradukin, kaskua jarri eten. Errementeu. Metxe bat ateazkeo. Hostia. Bai. Bueno, Josu, hau ja prest dago, ezta? Hori prest. Bai. Bueno, hau ja pixkat horretxe mazeratzen edo... Hori, berro eta maregun aldera oin. Berro eta maregun. Eta oin egure guzu, bai. Atakotxut probetako bai. Badakazu. Bai. Ojo, Kristo, karo, esaten, bueno, hau probatzeko, nahi bazu multatuko nahi zemen berrogeita marregun. Etorri, etorri bai, badeko gogor. Kaballitoa edo kaballoa usu. Hombre, saldin ibiltzeko? Kaballitoa da, basu txiki, tipiko, mexikan nuen. Probatzeko aurrena txiki. Ostatxan, kaballo karkutxotan dioa. Oida, kaballo, handi uno grande, un momentotan, kaballo txikilla. Oida, bai, iba. Bueno, hemen txekelitzen gara, Josu prepatu duen, pena kentzeko edari honekin. Ez eta asko ikutxuko zergatik. Nik asko daka eta hau etxien etxazu egin artifiziero bat ez badago. Hau kaballoa, kaballo bete. Hau pertxero ja, Kaballito agone. Hau izek aldie kaballito, vale. Naturala. Hoi da. Topa, erto. Gora Juan Solo, venga. Hostia, ona, Elegantea da. Elegantea. Jo, zuezela, elegante. Gizon solie, bai. Zera, eusoko bat eritotxe beti topason, iten dut. Bai, hau konfinamentutuk ere iten dut, igual hongo dago. Txistuin, bai. Txistuin motxeneko. Guazen ba, Josuren auzokoa zagutzea.
Bai. Hemen haze bista dazkazun hemen, Bista ona. Basarrik ikusten dia, mendia. Elegante. Eta kanpo futbolare, bai. Kanpo futbola eta eskolak. Hoi da, umore honaren kanpo futbola. Bai. Eta bizilagunak edo hausako zein dira, Josu? Hor lehenengo zairekoa diez. Joserra eta Ester diz horrek. Joserra eta Ester, bale. Dios. Apai! Aupa! Zuengatik! Opa! Bora Usantzolo! Ega! No, Josu, eta zugatik, bai? Bai? Biba zu, Josu. Hori, Eskerrik asko danagatik. bai. Hoi da, zuengatik, venga, kitapenas. Hori. Ja, ona. Hotza, lekendutekoa. Hotza, lekendu du, bai, penak eta hotza, eta dana. Bueno, Josu, humore ona falta bazaigu, kitapenas. Abesti ba nahi dio dedikatu Josuri, pixka Romualdo style esaten dan bezala. Kitapenasen errezeta kanta batian. Intxurreko 24, ardauzurie beste 4, azukre apurtxo bat eta orujoa kabau. Penak entzen ditu Josuren arabera, kaballito handiakin zuzenean oera, eta edan baino lehen balkoira agurtzera. Eskerrik asko, Josu! Jende langile, ta indartsua, ta umore onekoa. Nundik datozen, nora doazen, nora bide garbikoa. Usansoloren herri nahi hori, nola degun betikoa, eman behardunak eman dezala, pausoan dago kakoa. Herri honena betiko ez dadin, alkaterik gabekoa, alkaterik gabekoa. Iepa! Haupa, egunon! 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 Ze moduz? Oso ondo! Oso ondo! Zuek! Oso ondo! Hori! Bai! Zure izena? Isabelita! Isabelita? Bai! Ni zuaitz. Urtaskotako? Berdin. Isabelita, baina izena karnetian? Isabel. Isabel. Ta, jendiak esaten dizu? Isabelita. Isabelita, hori segatik hori? Txikitzuena zelako. Dinonik. Ostak eta ostantzian ez dai. Txikitzu zelako? Dinonik, esango stiela horregaitik. Neukera hola ditukizut, Isabelita? Bai. Isabelita. Oso ondo. Indarra daukazuz, da? Izketan berbetan fuerte. Ez que nik dekote oituria edo kostumbrea, altu berbaiten, zen nire amak izin zan gorra. Da altu egin behar zan, berak entzuteko. Da gaititeko nik oin... Oituria? Oituria, hori. Altuteko? Da bai, temorik horretik berbain behar bape, danak entzuten doztik ekasi. Leiten dotelako altu. Telefono hori zuk volumena bajau diese jokezu? Bai, beha nire telefonoa da Sota Kaballurrai. Sota Kaballurrai? Llamar y que me llame. Nada más. Y punto. Ojo, hau da? Hori da. Ez guasa, ez gozo. Horrek ez teko ez. Ez guasa, ez gozo. Ez gozo, ez dau ez edez. Hemen dago, llamar? Llamar y recibir. Llamar y recibir. Ahí va, hartu. Oso ondo. Isabelita, nora zindoa zen oin? Oin etzera. Etxera? Behot, bai. Hemen bizizera? Bai, hemen txegueltatxuen, horror. Mendik ikusiku. Aixe da, bai. Aixe da, bai. Segundo, derecha, izquierda. Como la mili. Segundo, derecha, izquierda. Zaten esaten soldadizken be, izquierda, derecha, izquierda. Ba, hori da, nirea da. Segundo, derecha, izquierda. Como la mili. Como la mili.
Nik ez zurekin? Bai. Ez da, problemarik. Zurekin jugu naiz? Oso ondo. Guazen. Hemen Isabelita. Hola. Honezen? Bai, pareu. Hala. Alkoia, hemen jarriko naiz? Hor bai. Isabelita, eta zu? Dani, hor, bai, Aitxoron, gauzatxu bete karrikoteta. Vale. Aitxon. Eskerrik asko. Banator. Iepa. Beitu? Lambruzko. Segola, sin más? Zer bat, tragutxu bet, egun erdi edata. Ja, egun erdi da, ja hartu leike. Hartu leike apurtxu bet. Gustatzen gatu? Bai, nik honegaz bezkalduten dut. Lambruzko. Da foldo be, bai. Iten dugu, ip, da agaitik. Zeiten dugu? Ip. Itze, botilek o norberak? Noberak. Bai, urbu jatxu edekota. Ip. Bai, apurtxu bet. Da horregatik gustatzen gatu? Horregatik gustetan jata. Tragotxo bat hartuko? Bai. A ber. Basuan? Zuku kengozuz. Zera? Horrik nozillanak. Claro. Hau da nozilla... Nozillan basu eda. Super Mario. Hori, Super Mario. Beitu, jazta. Ze ondo. Ostra, hau da nivel. Hombre, nivel 0. Nivel 0 dau. Nivel 0. Usan solon, balkoian? Balkoian da, zenbete hobeto, estaz? Hobeto zein gu baino. Inorbez, Saulita, eskerrik asko. Txintxin. Honek kanturako gu ematen dago, Si Isabelita... Si fuera mi novia, le seguiría por tierra y por mar, y por mar en un buque de guerra, y por tierra en un tren militar. Isabelita, kantu hori sekula kanta dizu batek? Ba, ez dut usten. Ez. Badaukazu senarra o gizona? Bai. Ze izen dauka senarrak? Fernando. Agaitik gara Fernando, Isabel y Fernando. Monta tanto monta Isabel como Fernando. Isabel da Fernando ziren, los reyes católicos. Los reyes católicos, esa teorien, bai. Elkarrekin zenbat urte, zuazte? Oin, 48 induz. 48 urte, elkarrekin? Elkarrekin, bai. Ze egunetan eskondu zineten? El 6 de octubre. 6 de octubre. 6 de octubre. Dudo, enduzu, dudo. Es que de junio, vaya, 6 de junio, verá que tiene tus urteak eta... Ja, lieu izen. Lieu iten naz. Da, akordatzen zera ze esan zenion berarian eskondu zinetenean? Bai, ni bera egon zan atean, Elisako atean. Zure zain? Bai. Da, bera gazjunten nintzenean, esan ontzen, badakizu zerreiten zoazen? Da, berak kontestesten da, zupe badakizu? Da, bai, pues, ala. Da joan nintzen barrure. Aurrera, da gaur arte. Da gaur arte de momento, bai. Tirrintarran, bai, diskutu duten edo ez, baina ondo. Tirritarra, esan nahi dau? Ba, alan da holan, baina ondo. Bai, más vale lo malo conocido que lo bueno para conocer. Da, así es que hobeto da, beraga, segidute, punto. Suma y sigue, seguidu. Suma y sigue. Segidute, seguidu. Apa, Fernando. Apa. Txaulita, hemen ikusten dut? Ojo, hemen, balkoian dukazu oskailua, frigorifikoa. Bai, kandi, 3 atekoa. 3 ate dauzka? Bai. Ostra, ona orduan. Horretan erosi ginen, baina hilebi funtzionetan da kaput. Apurtu za. Erosi eta 2 baterak, kaput? Kaput. Oin dekot hemen trastero bezala. Bai? Bai. Guruzuko zi? Adibidez hemen, telak. Telak. Kongeladorian telak. Bai, hemen txarrikeriek. Ojo! Horre, sekadora bat. Hemen sekadora? Sekadora. Bai, por si acaso estropita maia eta beste eukiteko hau. Zapata garbitzeko gauzek. Zapata garbitzeko gauzak? Bai. Zapata garbitzeko gauzak hemen baduzkazu, esan nahi dau, ojo. Ojo, igual goien zerra gongo dala. A ver. Goikoan. Efectivamente. Zapatero. Tak, hementxe. Isabelita, oskailuak gauzak osteko? Osteko izin zen 2 hilabete. 2 hilabete? 2 hilabete. Gauzak gordetzeko? Gordetzeko 30 urte. 30 urte. Ojo, importante agore, Hau zer da? Hori, tela patatas. Patata zuritzeko erabiltzen duzu? Lehenau, bai, beha onja, ez beste modu betekoa dekot. Zeiten duzu honekin? Loran lurre naz dau. Horregaz, altzau apurtxu bet. Patata zuritzeko batekin? Bai.
Ja ez du balio, ba horrei be aprobetxeu. Holan. Einzuk? Karo, jorratu moduen. Eta edarkiten da goinera. Bai. Nosila basu erabili dugu? Lambruzko erateko. Oste etzuen frigorifiko erabili dugu? Trasteru moduen. Eta pelapatatas erabili dugu? Lurre mogitzeko. Reziklabe doz esaten da? Ba horixe. Amaitu da. Isabelita, eskerrik asko. Hala, ez da ez egaitik. Eskerrik asko. Bai, urrungora arte. Urrengora arte. Isabelita! Bueno! Isabelita ditzen diote, altura txikia durako. Isabelita, altura izango da bestela emakume handia zarazu, emakume handia. Da ze humore. Luis, daukan humoreakin, humore ona futbol taldeko presidentare izendatuko nukenik Isabelita. Ze, Usansolon, oain jakin dugu, bi kitapenaz daude. Bat Josun Brebajea, eta beste Isabelitakin tarte bat pasatzia, Bi kitapenaz, eta bi birziklatzeko modu daude Usansolon. Bat, zerbait funtzionatzeztunean, koloretako kontainer batera botatzea, eta beste bat, Isabelitari ematea. Nosila potea edalontzi. Pelapatatasa lurrari buelta mateko aparatu. Eta importanteena, oskailua zapatak gordetzeko. Isabelita, galdera badaukat. Frigorifikoan zapata baldin bauzkazu, zapateroan zer dauzkazu? Langostinoak? Hori da galdera. Lambruzkoak nola iten du edan da gero? Ba, zure omenez, Lambruzkoak iten daban berdin ingo dut, eta ingo dugu danok. Isabelitagatik, ip. Eskerrik asko, Isabelita. Negu hontan hotza baduzu eta kalefazioa ez baduzu jarri nahi, eta kilobatioak garesti badago, deitu telefono hontara. Eta hitz egingo dugu, sobre la marcha. Eta nola modulo osoa ordaindu dugun eta aprobetxatzeko, ba bueno, Opel Corsa salgai eta baita ere bizilagunaren txakurrak, ba umeak egin ditu, arretu txakurra espezialak etxe zaintzeko. Az eskandaloa sortzen duten. Badakizu, ba, uixe. Hala, ojo al Cristo, hortxe. Pertsona bat lanean. Guazen ezagutzera. Kaixo, egunon! Apa, egunon! Pasa naiteke? Bai, sartu. Vale, guazen. Ze, biharrien? Bai, apure pai, korroketaletan. Egunon, nik ezu? Apa, ni txabo. Txabo, esan dira. Bai, txabo dekote... Esto, motea. Motea? Eta zergatik, txabo? Ba, txikitatik ibite ginen betik emenditik eta txabolak egiten genuen. Aiba, txabolak egitegatik. Aiba, haze artista, ez da? Bira, nabil pixkat Usansolo ezagutzen, baina hemen ez dakit mugan edo nun nagoen. Da, bedia, eta hor hau rotondan behan dau muga. Ah, bale, ba. Eta zuzertara, bediakoa Usansolokoa nik. Usansolokoa, bale, han bizizara. Bai. Ah, primeran, da hemen dakazu pixka zure txokoa. Bai, arrasti pasetan da hori... Ah, primeran. Txabo, zenbat urte dazkazu? 59. 59? Ah, bueno, gazte, Bai, 59, lo mejor de la vida. Ui da. Ya. Lo mejor de la vida, ui da. Eta gaina hemen txinguruan? Bai, hemen abila porroketaetan, piperrek azkenengoak egiten. Ah, ondo, primeran. Nahizu laguntza, txabo? Bai, nabo zu. Bai, nola, kutxiloarekin, nola, zuk esplikatu. Atara zu egorantxa, nabo zu. Ika tiraka. Oi, gogora. Gogor xamarra da, baina, bueno. Edo zu hermoso. Horra ondo, txabo? Bai, ondo dago. Hola, bueno, ez da erreza porruk ateratzea, Hala. Hemen beste bat, txabo. Oso ondo. Hola, txabo. Hor, beste bat. Hemen beste bat, handituta. Txabo, eta asko ibiltzen zara zoroan eta hola? Lehene bapes, lehene beti kanpotik, beti gabe barikutik edo mekeraino, jai. Parranda pizko bat ere? Parranda asko, eta gero ona sartu nez, hemen. Zei bilzi zineten, men Usansolon edo Bilbon edo? Usansolon, bueno, Euskaditik. Ah, Euskaditik. Leku gutxi. Kontxerten ikusi, esto, besta. Kontzertiok eta gustatzen zaizkizu? Bai, joaten az. Ze musika estilo gustatzen zaizkizu? Ba, beti, punkia. Punkia, ez da? Eskorbuto, apoia, mitikoak, ez da?
hermetiko. Ondo Lehen dako. joaten nintzen bai BMC grupo gaz, bateria montetan, da gitarra montetan laguntza, apur bat. Da ibilinez leku guizatetik. Espainiatik esto, da. Ze bolita, ez da? Beraz, pizkazea, nasketa, punki eta baratzaren arteko, ez da? Bai, hauna gero punki. Eta txupakin da ibiltzea zara? Bai, deko tortxe ontsa ikarriko. Bai, hemen danetatik dauka, txabok, ez marabila. Hemen deko. Aiba, haze txupa. 30 urte dekoz. 30 urte dazka? 30 urte izateko Txapak eta guzti. Bai, txapak eta guzti dazka, mentxe. Joder, haze. Nibea apurbe botain bada. Nibea botatzen diozu? Bai, hau larrue da, hau esikitute. Denbero asko sartute dago armarioan, orduen eman baiako apurbe. Hidratatzeko pizka bat. Bai, hori da. Hemen nibea hor bakazu? Bai, hemen deko. Dios, ojo, listo. Ez nekin, larruaren zat, aiba edik, ja? Bai. Bai, bueno, hortxe, nibea... Ba, ez nekin, segati behira, zenbat ikasten dan, erritxekin zen ondin, eta usan solon. Piskat, falta zabanina saiotokin batean, emango dizut, hidratazio pizka bat. Ez nazo ditu eta zebe. Joder, ondo, forma. Txego, hemen txe, bizta falta saiola, seko xamarra daula. Joder, hemen txe, ikusin larruak nola hartzen duen, zea, kolore pizka bat eta brillo pizka bat. Bai. Eta badakizu, larrua ondo zaintzeko eta urte asko irauteko, hemen txe, nibea pizkat eman. Oso ondo. Eta orain, nibea eman ondoran zegin behar da, txago? Sekitan ipini. Sekatzen ipini, bale, kendu, jarriko izuni sekatzen eta. Abira, hemen aulki usa da, deskansatzeko? Ez nazeltzen aragora, igoteko da. Bueno, hemen txe pizkatikoako dugu, ez da? Bai. A ber, baduzu. Igual da txipi. Ai, tio, enaiza, hostias. Hola, pizka bat, aguantatzen du, ez da? Hortxe, itxiela. Hortxe, ondo da. Bai, kontu zibili bat. Eta goize martxa txabo, nora zoaz? Ona, gure bozu, piperrak. Itxoin, hartuko dizkizu porruak, bale? Bale. Bai. Bueno, esan mentxe, porrutxo kartuta. Eta hemen zai egin zera. Hora, azkeniko piperrak direz. Haze piparrak, ez da? Bai. Ikusi ze kolore dakaten piparrak, eta ze? Ja. Eta dana bezarriko, dana baratzeko gauzak, ez da, txaboz? Bai, adios, bai. Eta zer da, barkatu hemen. Kalabaza bat, adios. Bai. Arten txikek urten direz, ez dakiz egaitik. Txiki, bai. Eguraldegatik. Bueno, hemen gaude, agoro punka praktikatzen. Txabo handiarekin. Bueno, txabo, itxura ederra piparrak, Bai, guruzu probatu. Bai, probatuko. Montatu du... Beida, hor, maia eta badazkazu, montatzea dago mentxe? Bale, primeran. Txapa, joder, kategoria. Primeran, txabo. Ze ona. Keler. Hombre. A ver, honik. Bai, mentxe, ahí ba. Musika apur beti igual, ez? Hori, ja, esan, bai, musika oso giltza egiten. Piten dozo zer? Nahi desuna zu. Vale, piten dozo zer. A ver. Está ustetan, Hala, zaila. Hola Isabel, hola José. Bueno, aquí nuestro amigo Isaac me ha contado que hacéis 34 años de casados. Pues están ustetan, ¿no? A ver. Hala, hau zer da, txabo? Ay, yo no quiero ser yo. MCD? Es la Polla Records. La Polla Records, hau zondo. Primeran, bueno, la Polla Records, eta Ebaristoren baimerarekin, ebentxe, gengo deko amaiketako, ez da, txabo? Bai. Oixe, bueno, zugatik, txabo. Zugaitik eta usan solo gaitik. Oida, usan solo gaitik. Gora usan solo. Txabo! Bueno, badakizue, Gasteizen dakate azken arrok jaialdia. Usan solon txabori esker, laester izango duzue, txabol rock jaialdia. Eta esparra egin zagatik herritarrei esker talde desberdinak joko dute. Hemen txadauko kartela. Ikusi, txabori esker taldea piperrak. Luisi esker MCD ez dakit, baino de puta madean ez DPM. DPM taldea. Promolde hori esker, ospina datan badugu, badakagu taldea seguratuta. Arkada sozial. Kerek asko. Isabelitari esker ere badugu taldea. Armario irikitzen badu, aseguratuta barrikada. Eta importantena, Josuri eskerre taldea baditugu, Josu kitapena sekartzen badu, izango ditugu bi talde. Lehena, esne beltza eta ondoren kaos etiliko. Eta txabori dedikatuta, kontzertu hauen babesleak dira Nibea eta Keller. Eskerrik asko!
Ojo! Iepa! Apa! Kaixo! Ze ondo! Ze moduz? Ondo! Ondo! Bai! Zertan zabiltza? Hemen gabizek! Egurra! Apur bete en forma ipiten! En forma! Plena forma! A tope! A tope gizona! Ritmo gogorra, ezta? Ritmo a tope! A tope! A tope! Igunik egora? Bai, nigo, tranquilo! Nundik, hortik? Hortik, albotik! Zu segituko zu? Bai, a tope! Banu, Bai, hemen etxokutzut! Hau sos! Ontxe nua! Iepa! Zer? Mekabu sos! Latigo! Latigo! Bai! Zenbat denbora egiten duzu? Ordu erdi gitxi gora bera! Ordu erdi? Neiko da! Zenbat faltagatzu? Ba, minututxu bet! Minututxu bat, bale! Bai, ondo jate! Listo? Bo! Listo? Bai! Mekabu sos! Txapeldun? Txapelduna! Lehenengoa izin ez eta. Zenbatek hartu da parte? Batek? Batek. Da lehenengoa jau? Lehenengoa neuk. Zeu? Bai. Osea, ke? Txapeldune. Txapelduna? Ostra, mekabu sos! Ze moduz? Ondo, ederto, izena, plena forma nau. Plena forma? Hau xupinikot? Ez dizut izena galdetu, izena? Izena Pedro Mari. Pedro Mari? Pedro Mari Rekalde. Pedro Mari Rekalde? Bai. Da jendia zela esatotzu? Maria. Maria? Bai. Maria? Segatik, Pedro Maria zeralako edo? Ez, txikitetik. Bai? Eskolara joan garenean eta hori, kuadrilen. Bai, ni jaten gaietak joan eskolara. Kaminoan, gaietak. Bai? Batek esan dut, zer sabiz jaten, eta ni gaietas Marias. Marias, eta hortik dato. Eta hortik, Maria? Maria. Nola dituko zaitu nik? Maria? Gure duzun zeu. Bale, pues, Maria, bale. Maria. Deporte egin da gero, kirola egin da gero, zeiten duzu orain? Oin egiten dut rekuperante bat ipini. Rekuperante? Bai. Guzi dezaket, nola egiten duzun? Bai. Ojo. Ojo al parche. Hemen ikusten dut bi marka daudela, rotula horreak ineina. Kefir onaino. Kefir? Kefir da jogurra bezala, ezta? Jogurre bezala, baina naturalak duek egin de. Gero ni direz fruteak, txikertutek. Fruteak txikertuta? Txikertute, gero batidora gazen moten dugu. Tak. Ya está. Oraino kefirra. Tak. Kiwi bai. Kiwi beti botaten dutzet, Kiwi? Kiwi hori ona zertarako? Komunera joteko. Directamente? Directamente. Komunera? Reloj suizo modukoan. Zelan? Reloj suizo modukoan. Bai? Hartu eta segiduen komunera. Osea, matematiko? Matematikoa duk hori. Kiwi, bale. Listo. Oin? Oin, intxurrek. Memoria hona ukiteko. Memoria hona ukitzeko. Jak! Tak, da baina hau? Zer? Edan. Hau bai, darra. Bai? Dana ez tozu lango baina. Dana? Dana? Bai, dana. Kauen sos. Limpio? Limpio, ventilauta. Ventilauta? Ventilauta. Hau. Oiz, Ondo. Maria, ikusiot, kirola etxian egiten dozula. Bai. Ze asko goten zera hemen etxian? Denpora asko? Ez, nik hemen hori eta gero segiduen bajatuten joa bera txokora. Nora? Txokora. Txokora? Bai. Txoko badaukazu? Bai, behan. Eta gero txokon ja egun osoan. Egun osoan? Bai. Eta gero geubean egoten joat. Loiteko eta hori. Lo etxean? Bai. Eta hurrengo gunean, berriro? Berriro. Lehenengo deporte, gero? Rekuperantea. Eta gero? Gero bajatu txokora. Osea, que oin tokatzen da txokora joatea? Bai. Jungo gara? Bai. Erakutsiko jazu? Bai. Ia. Zer, txokoa nun? Txoko hemen. Bertan? Bai. Ostra! Magie. Magia? Guzti dut hemen? Hauek? Segati daude saskiak hor, zestuak? Honek okupetan deuri leku eta utxikerra da orduen zeiten joat, ipinten dut hemen goien. Bai? Eta honen hemen eteko estorburik. Hemen ez dago estorburik? Claro. Eta ez dago okupatzen? Ez dago okupatzen, eta gainera dekorazio egiten dioko ederra. Gainera? Joder, ez zuiten?
ez? Sobraz. Sobra. Nik neurri, neutzako inde, txokoa. Zeuretzat? Agatia bebai pasetan da berdine, peitu zelan pasetan joan nik emetik, nire medidea. Exacto. Ikusten dugu, exacto, Maria? Claro. Ze adibidez, piperra honek ere, ez tozu jotzen? Hori bai, horreri trampe egiten dutzat, eskinetik pasau. Osa, dana kalkuloto? Dana kalkuloto jak. Ostras, eta hemen zeiten duzu? Hemen bajatuten joat, eta mendeko plantazioa matzana. Matza dukazu hor? Bai, eta hori invernaderoa, txakolina egiten joanik. Zuk? Bai. Ona? Bueno, gure bauzu probekuk. Bai? Claro que bai. Sin más? Eta pegari. Xak. Ojo, tak. Usan soloko Mariak egindako txakolina. Bai. Lehen rekuperante bat da oin? Oine hori egarriek entzeko. Egarriek entzeko? Bai. Urak ere kenduko hau, baina? Uraz ja eta guzetan asko niri. Beste txispe emoten dutzu. Txakolinak? Txakolinak, bai. Probatuko? Venga. Jip iten dutzu, hori hona da. Hori hona da? Karo. Seinale hona da? Hori hona. Gauen sos. Zeia bikizuna. Zapatilla guzti. Katzon sekuloa pasau? Ez hori ez, ni barrurantza gana. Ni barrurantza gana. Barrura ez da guzti? Ez. Beti barrura. Baina jateko bada edo zeuzer, geratuten jok hemen, eta zapatile beti garbiek. Zelan? Hemen geratuten dala. Joder, hemen kurbea jau. Hemen geratuten jok, zapatile beti garbiek. Ostra, bentaji ere bada, ez da? Claro, desbentaje ogiko deuleku batetik, baina bestetik bentaja bat da. Claro. Maria, eskerrik asko. Vale, zu haitz. Oso txakolinona. Oin barrure, Zaizu bota, oin barrure dana, Barrure. Limpio. Dana barrure. Maria! Bueno, Pedro Mariri Maria deitzen diote txikitan gaieta jaten zituelako. Maria, eskerrak esan ditun Madalenak ere jaten, bestela Maria Madalena deituko zizuten. Eta bizikletan? Ikusi dozue balkoian? A tope! Maria, ikusita bizikleta nola zabiltzan, gaurtik aurrera igual beste izen bat ere jarriko izute. Pedro Marino Lejarreta igual dituko izute. Bizikletan ibilita gero, rekuperante. Kiubi, importantea zertako, komunera joateko, Reloj suizo bezala. Ni badakit herri hontan, Maria zaparte kiubia zeintzu jaten duten. Romo, plaza Laikurrinera doazen txakurrek, kiubi asko jaten duten. Maria, amaitzeko, trasteak eta nonbaiten sartu nahi behituzu, konsejo bat. Isabelita bezala, 3 ateko frigorifiko bat erosi. Txakolina hosteko 2 hilabete funtzionatuko du, da trastua gordetzeko 30 urte. Hoxe, eskerrik asko, Maria. Kaixo! Zelan! Zelan! Ostras, negra! Zerri mezua ba! Hemen txe, pixka eta herria ezagutzen nabil. Ai, badio! Izena nola dakazu? Jose Luis. Jose Luis, ni Mikel. Urtaskotako. Jose Luis. Ikusiz bapatea zetu daka, baina telebizinokoa. Ai, badioz! Zer zanitza, Jose Luis? Beharran, zoan. Beharran, zoruan. Ta, orain nola zuaz, Jose Luis? Oin ino nabez, oin barru sartu duen atara. Ah, kotxea sartu eta tele egiten dezu. Ba, oin atara indo barrutek. Ah, ta barru sartu indot. Bai. Da oin atara. Da gero inultzen, erantza. Kotxe ditzen dezu, kapotik barrura sartu eta ke barru. Ez. Ez dut gertu, Jose Luis, zer egiten dezu? Barru sartu lehen. Bai. Da oin indo kaporatara. Ah, bale. Bai. Zer zuaz, kotxea garbitzera, Jose Luis? Azten du aurrekoa. Afombrea, bai. Azten du indot, hone diota, eutzeken du. Ah, bale. Ahí va.
Eutzek endu, atzera bete artean. Ah, primeran, bale. Biro bazkazu, lagu duzu bestela. Ez. Atzekoa, nahi bazu. Behar garbi dauz. Ah, garbi dauz? Bai. Eza, kopilotua nahi igual, ez da? Bai. Beia. Hola, garbi utziko dugu. Teknika zein da, Jose Luis, hola, eman? Bestera. Hola? Bai. Vale, a ver. Hola. Horrek ez teko askoa, Ez baino, bueno. Está listo. Garbi, Jose Luis. Garbi hori. Primeran. Arpeio ino garbio. Jose Luis, hemen txedakazu, etxoin erorita, zer dago? Hori, ama virginea. Onoko ama virginea? Ono murgia. Bai. Goien. Bai, ez ermitea, bai. Ba, hango ama virginea da. Koño? Bai. Eta laguntzen du, honek. Eta lagunta madeu, nizenak lagunta madeu. Horri bilten dut. Bostare ez da, bizkata hola, protezioa. Ez torruri beste egiten da. Hoi da. Ez da loik egin, así que baspare, pizkata ama virginea hor txutziko dugu. Ba, claro. Jose Luis, eta erramuare badakazu? Erramuare zikitute da. Zertarako da, Jose Luis? Hori, ezetako bez. Baina ez du kalte egiten ez. Ez. Atxe sartuta, horri neusten hor da fuera. Hoi da, ama virginea eta erramua dazkagu hartze. Bai. Bueno, ba, hemen txutzeko izizu. Kotxea, punto, utzeko izu. Bai. Kotxe garbia dakazu, hautzaz eta ispiritu ze bai? Bai, eutze badekorrak. Jose Luis, pausto nahiz ezagutziaz eta urte askotako segiro lase. Igualmente. Hemen txotzeko zaitu, kaskei garbi jarekin, itegu beha pasadu eta listo kotxe. Urte askotarako, segirola. Agur. Agur. Bueno, Jose Luis, oraindik ez zait argi garbitu, kotxea ateratzen edo sartzen ari zen, baina berdin zaio. Algi getu zeitena da, ITV-en partez, erramua eta oroko ama virginia, bai jauna. Eta kotxean alfombreia nola garbitu, nik ez nekien. Ba, Jose Luis bezala, zuaitza hartu eta zuaitzari eman. Ba, hemen zuaitzik nola ez dagoen, ba, nire lagunari deituko dio. Zuaitz. Torri, palak izu, ez alfombreia nola garbitzen dian? Bueno, hala, itxin, holaxe. No, gustatu intzatio gaina, Lubai. Zeizak. Aio. Ojo. Yep. Api. Zer? Ondo? Ederto. Hementxe bedarra baiten. Bedarra baiten? Da bai, hementxe dekoaz desbrozadora martxan. Desbrozadora martxan? Da bai. Zintzu? Horrixe, biek. Hauek? Bai. Hauek desbrozadora? Horri dire, Rufina eta Francisca. Desbrozadora ekologikoak. Desbrozadora ekologikoak? Bai. Zati. Daian bedarra da bisegunero da, holan estozetan paseu beharnik. Zu bitartian horre seita? Hombre, enkargaue baten batek izin behar dau. Enkargaua? Bai. Zuzen enkargaua? Hombre, claro. Eta txakurrak izena? Pancho. Pancho. Rufina, Francisca eta men Pancho. Da zure izena? Arkaitz. Ni zuaitz. Bai. Urte askotako? Bai, hori. Arkaitz. Bertakoa zera, Usansolokoa? Ez. Izin arratikoa naz. Arratikoa? Bai. Zerritakoa? Igorrekoa. Igorrekoa? Bai. Baina hau Usansolo da? Usansolo da. Baina beste kaldea, bertan dekote arratie. Nola bertan? Bertan errekea beste kaldean. Hemen errekatxoa dago? Bai, leku baso errekea. Errekan bestaldera arratia? Arratia, bai. Eta hemen Usansolo? Da, Usansolo. Ados? Bueno, Usansolo, Gran Bilbao. Gran Bilbao? Gran Bilbao, bai. Da bitu, Gran Bilbao gauze bitu zelango lekuetan. Hau Gran Bilbao da? Bai, hauze da, Gran Bilbao, Gran Bia baina politagoa dago, Askoz politagoa, Gran Bia baina politagoa? Askoz be politagoa. Da, Arkaitz, zuzen bat urte hemen bizitzen? Hemen 4 urte badaroaz. 4 urte? Bai. Eta zen moduz? Elegante. Elegante? Bai, neuka ekanbieko, barriro. Gran Bilbaoko oasise dago. Gran Bilbaoko oasisa? Bai. Arratiako bakarrenetakoa zera, Usansolon bizi dana edo? Zutan nire artean esango zut, Zelan? Arretiti aginta oskurona, avanzadilla moduen, hau Usansolo kolonizetan. Segure asmoa da Usansolo arratialde ekartea da Gran Bilbauti atateko. Bai, ez ditela urten, emeti, Nervioso jarria, Pancho. Pancho bebadaki da. Orduan plana da, Usansolo arratiera eramatea eta Gran Bilbautik ateratzea. Hori de bai. Baina ziezu inori kontau, Hori zuta bion artean dago, Gran Bilbao. Hori Gran Bilbao. Gran Bilbao, hau ikusi daiteke. Haude, emeko metroa, hemen dekun metroa. Hemengo metroa? Hemen dekun metroa. El Gran Bilbao. Arkaitz, ez tezu galditu, Usansolo herrigunea hemen zenbat kilometrora dagoen? Bueno. Relatibo apuret, Zupa, ondo zaiz matematiketan?
Bai, ez? A ber, emetiara gitxi gora bera kilometro bidauz. Kilometro bi kilometro. Bai. Da handikona ere, bi. Ez, handikona, lau. Ze handi pastan bosuz taberna guztiek, inorrezta kapaz emetik artezean etorteko. Da etortenaz, bastar guztiek garbitan. Zelan? Bastar guztiek garbitan etortenaz. Zeak egin da, azkenean, gitxi gora bera lau kilometro ditzen da. Tabernasko dagoenak? Oi, partida da, bai. Bai. Non ibili badau. Zenbat taberna daudean? 16 inguru edo. 16? 16. Osea, que, hemendik herrigunera 2 kilometro, da handikona? Handikona lau. Arkaitz, hemen ikusten duk segartzen dago? Hemen, arratiko sekorrak. Arratiko sekorrak? Txikerra baina gogorrak. Txikerra baina gogorrak. Rugby taldia? Bai, urte askoan ibilin errubire, eh? Rugby ibilzea? Bai. Bai. Ostra, bai, ikusten da, ez? Bai, bueno. Bitu, lehen rubiko frakak onartinoa egetan zirean. Bai. Daun gero eta luzaok erabilten doaz, baina tripeako begorantza doa, da proportzionala. Frakak berantza da tripeako da aurrerantza. Ez dakitxe haiti, lehen dana muskuloa nintzen, daoin dana maskulo. Lehen dana muskulo? Daoin maskulo. Vale. Arkaitz, ze planoin? Oin, a ber, bada ordue baskaiteko bai, ez? Baskaldo? Bai, guazen zeoz horietan etxera. Venga. Nahetza bauko eso? Ba, hombre, karo. Bai? Ja, Panchito. Venga, torri, Pancho. Hemetxedeko maie, sarrezate hemen da... Hemen jarriko naiz? Bai, ontxeatarako jateko zeuzar. Vale, eskerrik asko. Bien. Vale. Ia ber. Gozo, arroz ala cubana, gozo. Ojo. Da cerveza txuet. Barrure sartzeako. Vale. Hau da, arroz ala cubana. Arroz ala cubana. Ze Andrea Kubanea dekot. Nola? Andrea Kubanea da. Ah, bai? Bai. Izena zelan dauka? Nelly. Bai. Nelly behirongo? Ba, seguramente bai, seguramente. Joder, ez da gen nahi oso zerbait esan. Apa, cariño. Romantiko. Oso romantiko. Bere omenez beraz, arroz ala cubana. Horixe da. Eta, ikusten dugu arroza eta arrautzak. Arrautza lau. Lau? Honitia joanak, lau. Konteko zut histori guztiez, handeko zantzarrak, lehenengo gunean indostenean arroz ala cubana. Neskak? Bai, ioztezu arroz ala cubana, da, baina antzarran arrutxakaz, da, berak ezauzten da. Zenbet dozuz, da, bi nahiko txingo da. Da non atatu ezten platera da, ahi bala, hostia, da, badin ezet, da non dago arroza bata, non dago arroza. Arroza tapota? Eta arroza tapota arrutxakaz. Arroza handia dialako? No, zelango arrutxa dan. Oin ez dago antzarren arrautzarik? Ez, ointxe ez. Eta oin, hau edia oioanak? Oioanak. Lau, arroza ikusi ez diten. Osa, que zuen etxean arroza la cubanan, importantea, arroza? Ez ditela ikusi. Ez ditela ikusi. Da gero horrezea, iti tripea txatasiko ba. Guazen probetan, a ber. Sí. Bueno, Arkaitz. Arkaitzen etxetik Usansolo erdigunera 2 kilometro. Handik bere etxera, 4 kilometro. Amasi tabernataz gain, Josu eta Isabelitan balkoietatik pasatuzkero, 8 kilometro. Sekretua zamaina Euskal Herri guztia badaki orain. Arratiatik abantzadila bezala bidali dute Arkaitz. Usansolo Gran Bilbaotik atera eta Arratiera eramateko. Eta oin ulertzen dut zure arroz ala kubanan asuntua. Ze Arratiatik ona abantzadila bezala bidali zaituztenean, Arratierrek esan dizute, Arkaitz, échale huevos. Sorte hon. Ara, persona bat hortxe, txakurreta guzti. Kaixo! Kaixo! Zelan? Txarto bez? Meka unzoz, Baltza, ora, baltza, torri. Arrastion. Andoni, karri. Mikel zu? Andoni urtaskotarako. Ze, bueltatxo bat ematen edo? Ba, hemendik, bueltan, upon bueltan, apurtxu, Zeu zeri, mea da, ostantzean, tripea gorantza doa, eta, karo, jagurin biagan apurbe, eta ostantzean, janda edan, eta, txurupadizia gari pastaiaku. Zu ondo zaude, joder. Bai, ondo, segun ondo ikusi. Zaitzen zagarako, pixka. Bai, apurbe. Atu dozto, pixan nabil, Usansolo ezagutzen gaur, eta esan dut, kasko urbanoan ibili naiz, eta mendialde joan naiz pixka, non gaude? Hau da, bueno, aizitez da Arteta usoa. Aha. Bista zederra dekoz. Bai, oi zinguruen. Oi da, dana ikusten. Beia lemona, oso famatua, gerra garaian. Bai, hemen, zinturu jota zauden. Bai, eta beti pepa esatezak. Bai. Arratialdea. Eta hori da muga, Usansolo eta Arratia, eta Usansolo eta Galdako artean. Ah, bale. Leku parajea, ederra.
Bueno, Andoni, eta orain zen martxa? Bueno, hemen ermitan hartino joango nazo, apurtxu bete hori begiri, hori onjoak eta hola nauztetu duri, nos behin. Hori ez dakik egongo, goxetik ebilten diez eta. Bai. Goxetik ebilten diez, eta gaztea bebilten diez apurtxu bete hemen gaudean. Adiós, vale. Honegaz pandemia gaz eta hola negoten diez, hemen deki txokoa deki. Botellon, gero garbi usten dute? Zikin batzu direz, arrak eta garbi izan dira, gaztea direz zikin batzu. Edaten bada, gero garbitu, Gero garbitu da. Bueno, nahi dezunean. Bai, betu zuen, eskeiatik joango gara, gure gozu. Ba, hau da. Zer ermita dau? Hau da San Anton Txikerrakoa. San Anton Txikerrakoa. Hau egon zen kokatuta Orgoiko aldean, emetreik ia kilometrotxu betera. Bai. Eta hemen egon zen estanda bat. Estanda bat egon? La dinamitako estanda bat. Eta dinamita zergatik hemen? Dinamita izin zen enpresa oso zarra, emaz, galdakon kokatuta. Izin zen esplosiboak eta alkoholak eta olako gauzak egiten zuen. Zeo zen pase zen gaz bategaz, zeo zen ospa egin zuen, eta, bueno, izin zen una pasada. Estanda hundi izan zen edo? Bai, oso handia. Eta bi langile hil ziren. Bai. Nire harrapatu nosten, 8 urtekin, harrapatu nosten Orgoiko aldean, eta akorretan az, izin zen kristoko estanda. Zuk bizi zen nun? Hemen bertan bizi, bai, estanda, bai. Eta estanda egin zuen, eta guk tratora bakatu ginen, eta bakatu ginen tratora, eta guk tratora karro airean, eta derrepente hasi zen kristoko onjo handi bat. Eta gero dana arribete eta dana jositen zen, una pasada, bai. Buruen dekot ondino, Buruen dekot. Olastutzeko zaila, ez da? Bai, nos ben ikusten duzuen telebistan, olako Hiroshima eta Nagasaki eta olako gauzek esaten duzu, ostra, olako gauzek hemen inguruen pasadiez. Bai, bizi dezule olako estanda bat, ez da? Bai. Impresionantea kontatu didazun guztia. Bai, zizen da, hor dira, horre zizen, gara horretan. Beraz, esan diazu, ermita trasladatu zela pizka bat istripuren ondoren ona, ez da? Hemen ze ospatzen da edo zer egiten dut? Hemen San Anton Txikerra ospatzen da, berez izaten da urtarrilean 17an, baina gero usteilan, bigarren domekan egiten da hemen kristuko parrandatxu, egoten diez dantzariek, herrikirolak, eta azbe askotan betorten gara, Usansoloko mendi taldekoak, mendi tabernakoak. Mendi taberna? Kontzeptu berria da, ez sekulentzun, aprobetxe dizkero. Mendi taberna, Joaten gara, mendire eta tabernara. Mendira ibatea, baina ondo hornituta. Hori da, ondo hornituta. Batzak endu, Beltza entorri da, Hone badaki. Ojo, beltza. Hone badaki. Adiós. Adiós, beltza, lasai, Eta pertsugeaz. Adiós, ojo, al Cristo. Txurrupaditea. Bai. Bueno, kategoria. Bai. Gora San Anton Txikerra, ez da? Aproposa, esateko, Zeu zaila. Bai, gizona. Bai. Txartomados, Egarri pizkate egin deu, eta... Eitu nahi badeko zurbean gure gozu, Baina, bueno, hemen ekarri bazu ondo hornituta... Bai. Txampaina, San Anton Txikerraren omenez. Bai. Eta Usansoloko mendi partean, ara, ze aurkitu dugu. Eta Euskadiko langileri guztietatik. Hori da. Hori da. Hor geratu zinak. Hementxe, danengatik, hementxe, apropos. Eta... Epai! Herri txiki enfermo handi gaitik. Eta gora Usansolo eta gora zu. Gora gutakutarra. Gora gutakutarra. Eta gora San Anton Txikerra. I felt it from the start. It grew inside my heart. It changed me from that day. This love I can't contain. Beharrain bat borondate, herritarrak badaukate, eta txiezkero kalte. Agurta erdi egun handia, ez dagoen ez aparte. Amets guztiak dute bidea, jarraitu helmugara arte, jarraitu helmugara arte. Eskerrik asko. Esaera zar batek dio, herri txiki inferno handi.
Ba, herri hau infernua bada, biba infernua, eta biba zuek. Gora Usansolo! Gora Usansolo! Eskerrik asko! Eskerrik asko!